Ela sindikatuak Bermeon deituriko prentsaurrekoan azpimarratu duen moduan, garbikuntzako sektorean eraikin eta lokaletako garbitasunean emakumeak baino ez daude lanean eta haien urteko soldata gordina 15.943,20 eurokoa da, eta kale garbitasunean ordea ia langile guztiak gizonezkoak dira eta haien urteko soldata gordina 25.189,79 eurokoa da. Gehi kalean garbitzeagatik dituzten plusak. Hau da, urtean 9.256,60 euroko ezberdintasuna. Elak azaldu duen moduan, egoera hau salatzen hasi zirenetik, 132 greba egun egin izan dituzte eta oraindik ez dute lortu bilerarik izatea udalarekin. Prentsaurrekoan azpimarratu duten moduan, langile horrek ematen duten zerbitzua azpi kontratatua dagoela argudiatzen du Bermeoko udalak. Hala ere, bai Ela sindikatuak zein zerbitzua kudeatzen duten enpresek ulertzen dute udalarekin akordioa beharrezkoa dela irtenbide bat aurkitzeko. Egoera hau osasun eta hezkuntzako garbitzaileen egoerarekin alderatu daiteke azaldu duten moduan. Hauekin bai Osakidetzak zein Eusko Jaurlaritzak hitzarmen propioak sinatu dituzte haien langileen artean zeuden soldata arrakalak gutxiagotzeko. Arrakalaren gutxiagotzea hainbat udaletxeetan lortu dela ere azpimarratu dute. Durango, Zornotza, Ermua, Zaldibar, Elorrio eta bar. Helburu berdina dutela esan dute Bermeoko garbitzaileek, baina ezinbestekoa dela Bermeoko udalak genero arrakalari behar besteko garantzia ematea eta akordio bat lortzeko biltzea. Orain arte hauek izan dira udal gobernuak hartu izan dituen erabakiak. Andrasko garbitzaileen kolektiboa azpi kontratatzea eta gizonezkoena publiko mantentzea. Guk ematen dugun zerbitzuaren kudeaketea enpresa pribatuen esku ustea eta kudeaketea honen gaineko inongo kontrolik ez gauzatzea. Jakin izan dutenean enpresa pribatuek pliegoan ezarritako lan baldintzak ez dituztela bete, inongo neurririk ezartzea gu egoera erabat zaurgarrian utzirik. Behin greba hasita, gure grebarako eskubidea urratzea eta greba bera ere boikotzea garbitzaile berriak kontratatuz. Gauden osasun egoeran egonda, udalerriko zerbitzu guztiak garbitasun zerbitzurik gabe mantentzea, herritarrak ere kutsatzera esposatuz. Honen aurrean, datorren otsailaren 3an Bermeon egoera hau salatzeko manifestazioa egingo dutela adierazi dute.